Azkeneko hilabeteetan krisi sanitarioak eragindako inpaktuaren eta mugikortasun murrizketen ondorioz, pertsona asko gertukoen garrantziaz jabetu dira. Getxoko herritarrei helarazi nahi diegun mezua eta gonbidapena tokiko merkataritzaren eta enpresen aldeko apustua egitea da. Sektore hori kalitateagatik eta aniztasunagatik nabarmentzen da. Getxotarrei gogorarazi nahi diet tokian kontsumitzen dugunean etorkizuna sortzen dugu, gure udalerria bizirik egoten laguntzen dugulako, enplegua sustatzen laguntzen dugu, gure bizilagunen establezimenduetan erosten dugulako, bizitzaz betetzen dugu gure herria, antolatzen dituzten jardueretan parte hartzen dugulako, eta jasangarriagoa egiten dugu, oinez, bizikletaz edo garraio publikoan lekuetara iritsi gaitezkelako. Beraz, gure esku dago herrian kontsumitzea. Leloak ondo dioen bezala garrantzitsuena eskura daukagu beti. Eta Getxon merkataritza, ostalaritza, aisia eta zerbitzu sektoreetako 1.300 enpresa baino gehiago ditugu guztiok bizitza errazagoa izan dezagun.